Ni esautu nuen gede diela lehenengo azoka intzuenea. Eta bueno, ba handi, ba, azintzen gertu betzen. Gau, zeintzu zebilen gede diela mugitzen, ba zegoen Leopoldo, Gurutze, Jesus Astigarraga, Astolatarrak, honik duranguen buruan, gero zeuden, ba, beste, erindadeko beste herri eta beste batzuk. Eta, bueno, ba, hortik hasi nintzen, ba, bueno, eta, ber, eta zer ikon duzu, eta ze asmoa eta tal, eta, bueno, eta, bazkiri izateko, bazkiri hori nintzen, eta, bero, ba, ja, politikoliki, hasta sartu arte, bere, direti bat. Eta, bueno, hori guen eta hor jarraitzen dut, bazkiri izatei baina. Baina, zazoi horretan, zurekin batera, zera, bueno, Leopoldo, Gurutzi, Jesús Astigarra eta Astolatarrak hasierakoak dira, baina zer jente gehiago zurekin batera edo zure ondoren sartu zan Durangotik. Ez nahi zogoratzen, zer, apeli bat ez bestut uste sartu zan, Jose Mari. Eta Martin egia bestut uste, ez kiztaukate harri, eh? Eta zer egiten zer duten batzarretan, eta? Batzarretan, bazken baten, zein zen helburua. Helburua zen, egin aldeko gauza guztietan ia sartu, ez da. Ba, hau indartzeko eta batez ere personalia de bat hartu izan. Ose, azken baten, duran aldea esan ezautzen horrela. Eta egin aldea zer zen ere, gu ez, bueno, gu bintzat ez genuen ezautzen. Eta, bueno, ja, hortik, hasi zen, ja, bideratzen gauza bat, eta hortik, atara zen, politikoki eta administratiboki mankomunitatea. Zer, hori bere dira guntzatu zuen. Gero, parte hartu genuen, orduan hasi ziren martxan ipintzen, ez dugu nola esaten da, pero los planes de urbanización, los, eta, bueno, hor bere dira kontaktuan egon zen, arkitekto talde bat egin, eta, bueno, hor hasi ginen ere zugurra sartzen eta egiratzen eta udalekin ere harremanetan jarri eta ba, zerbait zer ez ze garai hartan gainea zegoen ba bueno, alde batetik industrializazioa ba, zabaldu elkarri eta bueno, ba, Amarai Komertzioekin ere harremana zegoen airek nahi zuten, baina euren moduan eta egitea eta bueno, ja, detaliak eta ez nahi zogoratzen, ez nahi zogoratzen. Bidea gaizta izen bakarrik azokan, eta ez bakarrik euskera, eta euskal kultura, eta historia, eta arkeologia. Oso askoz zabalagoa izan da, helburua.